Atxalde hon eta beste urte betez, asteasun harri jasotzaile txapelketa izango da. Horrek urteetan harri handina egitean bezala, aurten 200 kiloko harri erretakularrarekin izango dugu txapelketa. Bi txanda, 3 minutukoak izango dira, egin beharrekoak, harri jasotzaile bakoitzak. 12 harri jasotzaileek eman dute izena, eta izango ditu zeintzu dira. Joseba Ostolaza, Jon Unanue, Buenatxo, Martin Mendizabal, Gorka Etxeberria, Julen Diaz, Xavier Aramburu Guzta, Inigo Izagirre, Aimar Galarraga, Inexio Perurena, Aimar Irigoyen, Joki Neizmendi eta Xavier Peñarika. Etxek eman dute izena. Eta normalean egiten den modutik aparteko dato bat esatearren, irabazlearen txapela jazteko momentuan, irabazteko berdinketa baleo, jokatuko luke zenek txapela jantzi, 3 jasoaldi azkarrena ematen dionak, bukatu ondoren euskal. Izango da, normaletik hola aparteko detalle bat izango duena txapelketa honek. Zergatik, orain dela 29 urte, Azpeitia jokatu zen Buenatxo lehenaren omenaldiko hartan, hala egin zuelako. Eta gauza berdinean egitearren, hori ere mantentzea pentsatu dugu eta halaxe egingo dugu. Gainontzekoan, hemen eskumita dakaten, Jose Ignacio Saizar, Luis Arbek, Gipuzkoako lehendakariak, Gipuzkoako federazioa kontrolatuko duenez, hementxe izango da, eta hementxe dugunez. Eta bestaldetik, asteasuko udaletxeak antolatzen duen moduan, hementxe dakagu zinegotzia Aitor Usandizaga, bera ere, eskarrak emateko modua da, azken finean, gauzak errestu behintzat egiten duelako olako txapelketa bat antolatzeko garaian. Hautxe dira, 22an izango da, abenduan 22, eguardiko 12, hasiko da txapelketa. Esan baita ere, TVek zuzenean botako duela, txapelketa hau, eta 12 partaido horiek. Epailean lehendakari jaunari, modu hitza, lehendabizi, ze iruditzen zaion edo txapelketa honi buruz, bera ere ez dugu ahaztu behar, orain dela 29 urteak izan zela txapelketa hartan, datko moduko, ez da beha bakarrik, baina hau dek. Arratzalde honik gauza gutxia bat, hemen esateko. Zerak lehen duen bezala, hoxe, bai 29 urte parte hartutzeko suerte izan nula, eta ordutik honea askotan aipatu dan gauza bat izan dago. Ordu nik uste 200ko harria jasotze genunak eginak azaldu ginala. Eta 15 ustetik ginala izena emandako, 13 parte hartu genula uste. Oso gaizkit ezpana hori. Eta nik ez dakitzen abiarrak iten gehiago ez dugu alako kopuru dituziko 200 kiloko harria jasotzen, baina bain, kriston iluzik egindik, 12 izen eman due, eta jaialdi ikusteko, pozez naho, atorre egin ez pasatzea. Eta ez da, gaino zenek ezer esaten. Etxe partetikan, Aitor Usandizagak. Gure aldetik izan ohore bat dela, azkenien olako txapelketa bat asteasun izatea, eta herri kirolan munduan badakigu harri jasotziak ze garrantzi daukan, eta gure historian parte bat azkenien, eta alde hortatik guk ere herri bezala gure harri txintxarra mintzen jarri dut. Eskarrik asko, hemen ikusten jozuen kirolarien, faltadia, are bako lagun. Baina hemen lanetatik dazkau. Badira orain dela ema gutxi, Euskal Herriko txapelketan parte hartuta noain segida xamar bi astera txapelketa izango dutenak. Beste batzuk harri oso handikin ibiltzeianak eta nik ustete harriako mesede bezala egiten zainola bera ere hemen izate, Inexio Perurenatik genez, eskerrak eman egizkiot, bere aldetikan ere hoi egin duelako, nola ez esan duten bezala, Euskal Herriko txapelketa orain dela astebete jokatu eta bi astera ere konformatu dire etortzeko,
Eta gainutzekoak ere, bueno, zer esan, 200 kilokoarekin borroka egitea etorreko diala, naiz eta bere lan egitea, dan bakoitzak bere lan egitea etorreko da, dudik gabe, beti bezala. Baina batzuk lehendabiziko aldiz ere jasotzea etorreko dira, beste batzuk numeroak egitea etorreko dira, beste batzuk etorreko dira numeroa handik egitea eta txiki gingeatuko ja, txiki egitea etorreta gara handik egitetuen, eta danetako izango da. Eta animatzea zaituet, txapelketa honetan etortzea, esan duten bezala, datorren igandean, eguardiko 12an, hemen Usarrabi kiroldegian, egingo dugun txapelketa honi aurre politia egitea. Ezakit besterik galdera baduzuen, zerbait izatearen, benetan, burua etorri baina, orduan parte hartu zunetako bat, hemen izango da berriro. Hori da, hala, uste historien gehatukoan beste gauza bat. hori da, Joseba Ostolazan kontua da, dato oso garrantzitsua. Nik uste doi historiak hor gehatukoan. Orain dela 29 urte eta erdi, 16 urtekin parte hartu zula txapelketa hartan, eta ondoren hemen izatea bere gauz handia da. Gainontzeko guztia bezala, Bai, meritu inoik kendu gabe. Eta, bueno, hoxe, detaile asko daude, Kasuak, Inexio Peruena berarez, eta horreneko aldia parte hartzen dula txapelketa zea batean, Aimar Irigoienek ere txapela jantzita setu denen dugu, Gorka Etxeberriak jasotzen duen izango du erronka, Inigo Izagirre eta Peña Erikano aurreneko aldiz harri handitan, ez dugu ahaztu behar, Peñana lehen urtean 100 kiloko harriekin txapelketan zela, baita asteasun ere eta urten 200 kilokoarekin. Hori ere, gauzak erki aldatu jala, eizare bai, abuztun 100 kilokoarekin txapelketan maila bin eta 200 kilokoarekin hemen asteasun, ez? Jo Galarraga eta Eizmendi eta hori dana, horik bere lan egitea, Ostolazan eskolakoak, hori ez dago, bere lan txukun bat egitea. Ez dugu aztu behar ez da ere, jaunta ezkeo, jon duena etxo ere, orain dela 29 urte bere atiak jantzizuela txapela, eta orain bere semea izango dugula. Ez da izan bat urte izango zituen, orduan, txapela jantzizuenean. 11 urte.